Ontxe bertan, Euskaderria Bilduk, eki dau bilera bat inguruko enpresako, enbat enpresetako plantillarekin eta enbat inguruko enbat zerbitzuetan, zerbitzu enpresetan da menten duten langileekin. Eta, bueno, konstatatu dugun lehenengo gauza izan da, Euskaderria Bilduk urteako mai gaineako duen obiedade bat, eta da inguruaren desindustrializazio nabaria. Desindustrializazioa teman da inguru honetan oso lurral, oso eremu zigortu izan da, eta industriaren ordez zerbitzuak ezarri dira, zerbitzuen inguru bat bilakatu da, eta gainera horrek ekarri nahi duen guztiarekin. Inguruko inguruan ematen dan, langabezi tasa ikaragarria da, zestan adibidez, 1,8-tik gorako langabezi tasa aurkitu dezakegu, eremua oso zigortua da, eta zentzu horretan Euskal Herria Bilduk oso, bueno, bat, planteatzen duena da, zoke politika batzuk aplikatu behar direla, eta horretarako hainbat neurri zehatz planteatzen ditu. Besteak bestea, berrogeita hamar milioiko funtsa bat sortu behar dela industria garatua erakartzeko, eta horretarako ere planteatzen dugu lurzoru, erabilera industrioa izan duten lurzoruak berreizkuratu behar direla, adibidez, enpresa garatu hau berreizkuratzeko. Eta horretan gauz eta horretan, zentzu horretan ere planteatzen dugu horako lurzoru izan zitezela, gara bateko bakkok enpresa kokatzen zen lurzoruan. Beste, iruditzen zaigu ere, inguruko zerbitzu enpresak prekariedadea sustatzen dutela, batez be, emakume osatutako enpresa zerbitzuak dira, eta zentzu horretan planteatzen duguna da ere diputazioarekin edo edozein administrazioarekin kontratatutako zerbitzu enpresak izan behar dutela 1.200 euroko soldata minimoa. Administrazioa berak izan behar duelako eredu, prekariedadearen kontrako eredu izan behar duelako. Eta hortaz, guk planteatzen dugu soldata minimoa, 1.200 euroko soldata minimoak, eta giltzen zaigu, administrazioak arauzkoaren bidez, zertatu beharreko klausula izan beharko litzatekeela.